Bueno, Anak esaten zuen, duela hilabete batzuk, hain zuzen ere abuztuan ustut izan zela, San Mames barriako lanen langileen lan baldintzak komunikabideetan atera ziren, ez? Eta horrezaten zen, lanaldiak 12 ordukoak zirela, astelenetik igandera lan egiten zutela, 5 edo 6 eurotan ordaintzen ziren lan orduak zirela, eta egiten ziren lan ordu estra horiek ez zirela ordaintzen besteak beste. Hau, Bizkaiko eraikuntza eta herri lanen sektorearen hitzarmena austea suposatzen du argi eta garbi. Egoera hauek guk uste dugu onartezinak direla. Erakunde publikoek bultzatutako obrek lan segurtasunean eta kalitatean eredu izan behar dira. Horregaitik, diru publikoarekin ordaindutako lanetako langileek lan baldintza prekario hauetan lan egitea, onartezina dela uste dugu, lanaldi luzeekin eta onartezinak diren soldatak jasoz. EH Bilduko kideok abuztuan, egoera publiko hau atera zenean, udalari eskatu genion, San Mames barriako kidea denean, herri lanetako azpikontratatzeko politikarekin amaitzea. Beste hainbat arrazoien artean, azpikontratazio hau langileen lan baldintzen urraketa eta prekarietatearen arrazoiak zirelako. Jakina da, ez leituta sortatu diren enpresek, azpikontratatzen dituzten enpresak, Bizkaiko hitzarmenak jasotzen dituen lan baldintzen azpitik dauden beste estatuetako hitzarmenak aplikatzen dituztela. Momentu horretan, gure taldeak, Antoni Aldekoa, alkatearen bulegoko zuzendari ordezkariaren agerraldi bat eskatu genuen, jakiteko zein zen beraien iritzia, eta ze neurri esarriko zituzten, San Mames Berriako Fundazioko kide diren inean, gauza, baldintza hauekin bukatzeko. Baina egia da, abuztutik ona, hainbat hilabete pasatu direla, eta agerraldi hori ez dela deitua izan, eta beraz, guk ez dugula ezagutzen zein den Bilboko udaletxeak gai honekin, ez bakarrik duen iritzia, baizik eta zer egiteko prest dagoen eta xerez. Aste batzuk barru, Bilbon egingo den obrarik handienetako bat esleituko da. Hain zuzen ere, Deustuko kanalaren irekiera eta Zorrozaurreko irlarako sarbidea emango duen zubia. Obra honetan, estadio berrian gertatutakoa errepikatzea onartezina litzateke. Eta horren erantzule nagusia, edo hori ez gertatzearen erantzule nagusia, udala da argi eta garbi. Udalak, lan honen, kanalaren irekieraren esleipen baldintza agirian edo pliegoetan, esleitutako enpresek, kontratek edo azpikontratek Bizkaiko eraikuntza eta herri lanen sektorearen lan hitzarmena betetzera derrigortzen dituzten klausulak esartzeko aukera galdu zuen pliego hau egin zuenean. Gipuzkoako Batzar Nagusiek ordea, hala onartu zuten, eta bertan hitzarmena betetzen ez baldin bada, esleitutako kontratuaren 10% suposatuko luketen isunak ezartzen dira. Halare uste dugu oraindik garaiz gaudela, guztion diruarekin ordaindutako herri lan honetan, hitzarmen kolektiboan jasotzen diren lan baldintzak errespetatzeko eta eraikuntzako enpresek beraien langileen lan egiteko esklabutasun egoerari amaiera emateko. Arrazoi honengatik, EH Bildutik proposamen bat aurkeztu dugu, Deustuko kanala irekitzeko lanetan esleitua izango den enpresari zein bere kontrata edo azpikontratei, Bizkaiko eraikuntza eta herri lanen sektorearen lan hitzarmena betetzea exigitzeko eskatuz. Gainera uste dugu beharrezkoa dela jarraipen bat egitea lan baldintza seguru eta duinak betetzen direla bermatzeko. Horregaitik, hitzarmenaren betearazteari jarraipena egiteko, sindikatuek parte hartuko luketen verifikazio eta ebaluaketarako batzorde tekniko bat eratzea proposatzen dugu. Uste dugu herri lan honen kontratista moduan eta finantzatzen dituzten beste obra guztietan bezala, udalari paper garrantzitsu bat dagokiola eta ezin dezake errealitatearen aurrean begiak itxi. Langileen lan baldintza duinak eta seguruak bermatzeko bere eskura dagoen guztia egin behar du. Eta hori da hurrengo udalbatzan eskatuko diogun konpromisoa. Orain galderarik baduzue. Y si
Pues la comparecencia se pidió cuando salió un poco a la luz toda esta situación, que fue como a finales de agosto, primeros de septiembre. Ahí es cuando se pidió la comparecencia y a día de hoy no sabemos, no tenemos noticias ni la comparecencia se ha realizado ni se nos ha dado ningún tipo de explicación de absolutamente nada. Parece, bueno, creemos que el tema de las condiciones de trabajo de los trabajadores en obras públicas parece que no es un asunto que importe al Ayuntamiento de Bilbao, teniendo en cuenta las condiciones cada vez más precarias en que trabajan estos trabajadores. Ba, alderarik izua dago, eskerrik asko tortzagaitik.